Egunon, Baita zuri ere? entzun dut zinemara joateko bonu batzu daudela, hala da? Bai, zinema bonua. Eta zer da? Bonu bat da, hilabete osoko filmak ikusteko aukera ematen duena. Txartel horrekin, kardelako film guztiak ikusi aldituzu. Eta zenbat balio du? Hilabetearen arabera izaten da hori. Hilabete batzuetan film gutxiago daude eta beste batzuetan gehiago. Adibidez, hilabete honetakoak 11 euro balio du. Hala ere, film guztiak euro bat eta 20 zentimoren truke ikusi aldituzu. Euro bat eta 20 zentimoren truke? Ara, horrela joan alda bai zinema ikustera. Eta film guztiak ikusi aldira orduan? Ez, film guztiak ez, helduentzakoak bakarrik. Aurrentzakoak ez dira bonuan sartzen. Eta nola funtzionatzen du? Hilabete hasieran bonu erosi barrezu. Zinemara zoazenean txartelera erakutsi eta sarrera emango dizute. Kitxo, ez duzu besterik egin behar. Baina nortasun agiria eraman beharko da, ezta? Bestela nola jakingo duzue nire txartela dela. Berdin da, txartela ez da pertsonala. Edozein joan alda, txartele berarekin. Ah, bai? Nire lagun bati utzi aldiot erabiltzeko? Bai, baina film bera behin bakarrik ikusi alduzue. Txartele berarekin ezin da bitan ikusi. Bale. Eta non erosten dira? Hementxe bertan nahi baldin baduzu. Bestela, zinemako lehiatian. Eman bat. Bentsameka. Tori. Vale, eskerrik asko. Gero arte.